Orduan egun horietan komeni da izkutuan egotea. Ikusi genuen patrulla bat hortik gutxi gora bera, bidetik anola zeola, eta nik etxean esan nuen, hau segurazki gure ganatorreko jala. Eta gila ezan, bueno, hortik utzi zuten kotxia hor, saltatu egin zuten, etxea sartu zian, eta bueno, hor zitan gure pixka gure nervioak eta ordura orde bat egon zian, gure kasuakin normal, eta eman ziaten golpe bat, eta esan ziaten zorte hon. Desalojo bat planteatzen den momentuan, ondo gelditu etxe barruan, eta ahoz identifikatu. Desalojoa legala bada, hau da, epaile batek agindu badu desalojo hori egitea, eta abokatuarekin harremanetan egon bazara, abokatuare jakingo du aurretiaz, gutxi gora bera desalojoaren epea noizko izango den. Orduan denbora edukiko duzu desalojo hori prestatzen. Ez da erresa, baina bai bideratzen daude etxe gehiago, zer faiatzen baldin badu beste batera uteko. Un desalojo es otra ocupación. Ese sistema empleado es un peligro. Tus costillas con pazuelo.